Prat de Llobregateko gatzgabetzeko zentrala Europako handiena da eta munduko bigarrena. Llobregat ibaiaren bokalean kokatua dago, 4 hektara erdiko azalera du eta egunean edateko moduko 200 milioi litro ur ekoitz dezake. Bartzelona eta inguruko 100 herriren ur beharren 20 hornitzeko lain, hau da, 1 milioi biztanle inguru urez hornitzeko beste. Itsasoko urak litroko 35 gramo gatz ditu, eta edateko ura izateko gehienez gramo bat izan dezake. Gatzgabetu ondoren, gramo erdia besterik ez du. Gatzgabetzeko prozesua itsasotik ura hartzeko gunean hasten da. Kalitateko ura izan dadin, ura 30 metroko sakoneran hartzen da, eta kostaldetik 2 kilometro pasatxora. Handik gatzgabetzeko zentraleraino ponpatzen dute. Eraldaketa kontrol gunetik jarraitzen dute. Joan Kontek Aigües Ter Llobregateko gerenteak zentral automatizatu honen funtzionamendua erakutsiko digu. Zentral honek bigarren belaunaldiko segurtasun sistemak ditu eta 17.000 seinale prozesatzen ditu prozesu osoa ondo gara dadin. Urgatzia urgeza bilakatzeko lehengo urratsa flotazio ganberan egiten da. Hemen lehen erreaktibo kimikoak nahasten zaizkio urari. Haiei esker, zikinkeria eta kutsadura azalera igotzen dira. Ondoren, iragazketa geletara pasatuko da ura. 3 aldiz iragazten da ura erabat garbi uzteko. Lehenik hondar iragazki batetik iragazten da. Ondoren ikatzezko iragazkitik eta azkenean mintzezko iragazkitik. Denborarekin iragazkiak zikindu egiten dira eta horiek ere garbitu egin behar dira. Koloretako hodi sistemak uraren bideari jarraitzen laguntzen du. Sistema hau ikusgarria da bereziki osmosi gelan, hau da, zentralaren bihotzean. Hemen gertatzen da zehazki uraren eraldaketa. Erabiltzen den metodoa alderantzizko osmosia da. Hau da, mintz erdi iragazkor batean indarra eragiten da, gatza uretatik bereiztea lortu arte. Lortutako ur hori ez da oraindik edateko modukoa. Horretarako, mineralizatzeko tratamentua egiten zaio. 2150 kilobateko 10 motorrek jartzen dituzte martxan eraldaketa ekipoak. Zentralak 2,6-2,7 kilobat ordu behar ditu metro kubiko bat ur, hau da, edateko 1000 litro ur ekoizteko. Kontsumoa asko igo ez dadin, gatzgabetzeko zentralak sistema aitzindari bat du. Teilatuetan panel fotovoltaikoak eta 220 kilovolteko azpi estazio bat ere baditu zentralak elektrizitatea lortzeko. Prozesua amaitu ondoren, ura gatzgabetzeko zentraletik ur biltegira eramaten dute, Llobregat ibaiaren ondoan lurperatuta dagoen 12 kilometroko hodian barrena. Bertan, beste ur araztegietako urekin nahastu egiten da eta hornikuntza sarera bideratzen dute. Hasieratik bukaeraraino, zentralaren laborategiak kontrol zorrotzak egiten ditu urrats guztietan, ura hartzen denetik banatzen den arte. Ura gatzgabetzeko prozesuak beste emaitza bat ere badu, gatzuna. Hori txanponaren beste aldea da. Itsasur tratatuaren 100 litroko, edateko 45 litro ur eta 55 litro gatzun lortzen dira. Gatzun hori itsasora itzultzen da baina diluitua. Isurketa florarik ez dagoen esparru batean egiten da, kostatik 3 kilometrora eta 60 metroko sakoneran. Hau keinu arrunta da ur hornikuntzako arazorik ez dutenentzat, baina ez Mediterraneoko kostaldean, Andaluzian edo Kanarietan bizi direnentzat. Gatzgabetzeko zentralak arazoa pixkanaka konpontzen ari dira. Espainian lehenengo zentrala Lanzaroten eraiki zen 1975ean
eta gaur egun 900 inguru daude, batez ere Mediterraneoko kostaldean, Andaluzian eta Kanarietan. Orain arte Prateko zentral hau Europako handiena da, baina laster beste bat handiagoa zabalduko dute Alakanteko Torrevieja herrian.